Limoi koloreko ilargi ezin erraldoiago batek beilegiz tindatzen du den-dena gure gela honetan. Leihoa zabal-zabalik, eta giroan mahasti-lerro amaigabeak orrazten dituen haize leuna. Dena isilik, eta kereixa, ile gorri iluna sorbaldetan isuria, hurreratu, nire gainean egokitu eta galapan hasten da, astiro, inolako presarik gabe. Leihoan, voyeur baten moduan, limoi koloreko ilargi erraldoia. Kereizaren adatsak gora eta behera doaz, olatuen moduan. Bularrak berriz astunago. Erlojuaren taupadak klok gelditu egiten dira, bihotzenak aldiz aguduago, lasterka. Azala bustia da jadanik, eta Merkurioren distira gorantza abiatzen da. Kereizaren ezpain-atzetik plazerra orroka. Kandela itzalien argizaria urtuz doala. Izerdi tantak gero eta potoloagoak, kereizaren sudurretik ene sabelera, kontrola galtzen ari naiz, galdu nahi dut bere uztarri epelean. Merkurioak birrindu egiten du kristalezko hoditxoa, eta entxufeetan, argazki makinen flashak bezala, kortozirkuitoek isiltasuna hausten dute eztanda txikiez, kontrola erabat galduta, ederto. Dena da ikara, dena dago dardarka, izerdia litroka azalean, izaretan, marea gora ohe azpian. Oheko hankak krask, bata krask bestearen kras atzetik kraskatu egiten dira krask. Flashak eta orroak eta ilargia begira eta kereixa ostia kereixa galapan film zahar haietako Wells Fargo hura bezain azkar. Lanparako bonbillak lehertu egiten dira eta mesanotxekoa eta flexokoa eta ohea txalupa bilakatu da noraezean dabil gelan zehar arribatzeko porturik gabe. Eztandak ikara. 5000 batioko orro batek birrindu egiten du beste guztia, 6-7 segundotan, 5000 batioko orro bat. Eztarria urratzeko modukoa, eta honen ostean, kereizaren irribarrea. Auzokideak kolpeka ari dira hormetan.